ordenantza hauen beharra hasieratik argi izan dugu. Hizkuntza eskubideen gutun unibertsalak jasotako oinarri harturik, herritar guztiak dugu gure hizkuntzan bizitzeko eskubidea. Gainera, eskubide hori bermatzeko administrazio guzti dagokie, eta kasu honetan Durangoko udalak neurri eta arau zehatza jarri behar ditu indarrean, euskaldunon hizkuntza eskubideak gauzatu eta bermatzeko. Hainbat esparru daude lantzeke, esaterako administrazioen egintzak eta egiturak, udalangileak eta udalatalen euskalduntzea, udalaren azpiegiturak eta abar luze bat. Euskara Aholku Batzordean gure proposamena alde batera utzi eta elkarbideren ereduarekin hasi ginen lanean, eta hainbat ekarpen eta zuzenketak egin dira 2 urte hauetan. Baina ilusioz hasitako lana egun batetik bestera amets soil baten geratu da. Izan ere, momentu honetan mahai gainean dagoen zirriborroa PNV-ren hizkuntza politikaren beste adibide garbi bat da. Berriro ere, euskarari bigarren mailako tratamentua ematen diote. Koofizialtasuna eta elebitasunaren aldarri egiten duten bitartean gazteleraz bizi dira, eta herria gazteleraz biziarazten dute. Noiz konturatuko dira eta noiz onartuko dute Durango euskalduna nahi bada euskerak lehentasunezko tartea behar duela? Urtetan zehar alderdi autonomista eta espainolistek gaztelania inposatu digute, gure herriko hizkuntza nagusi bihurtu dutelarik. Beraz, gaztelaniak ez du babes legal gehiagorik behar. Euskararen alde egiteko momentua da. Hizkuntza eskubideen defentsa eta euskarari dagokion lehentasuna emateko garaia da. PNV-rentzako ordenantza hau bere burua zuritzeko tresna bat baino ez da. Herri mugimenduaren presioa eta ezker abertzalearen proposamena isilarazi baino ez dute nahi. Ez dute ordenantza honetan jasotako betetzeko asmorik. Ez baitute Durango euskalduntzeko inoko konpromiso ez da nahirik ere.